Kaixo, Igo. Kaixo, Bieni. Segur. Ondo, oain hobeto, ze hor kanpoen iteun utzakin, hemen barrun hobeto gaude, Esan behar dugu lagun bat agaitxalde baten gaudela grabatzen hau, eta kanpoan sekulako euri jasan dugula. Bai, bakizu bidien ze pasatu zaten, autopistan ikun, zarautzeko peaji pasadet, eta nire aurreko kotxiei irristin dixo, eta zila bueltaka, osea, beldurrezko pelikula bat ematezun benetan. Kiston sustue, ni ondo, osea, nahi itzate ze pasau, eta aurrekuk ez dakit nola kontroladun, baina alago baten kontroladu du kotxie, eta, bueno, ez da ez pasau, baina, momentuen, kiston sustue. Hemen sekulako kaskada gabota. Ja, txingorra, ez, kistona, bai. Igo, nola ostea definituko zaitut aktorea, idazlea, nola? Ontxe bertan aktore fazeta nahiko aparkatute dauket. Orduan esango nuke, bai, idazle bezala definituko nuke neure burue. Baina, nola ez zinei mundu honetan? Egiz esan, zaletasuna idazteko txikiletik ukidet, nire atxite Iñaki dierez, oso irakurli ezan. Eta idazi lehitezun, orduan beti transmitu izan dit maitasun hori liburuekiko, letrakiko, eta egiz da, ojuri beti ukidetela idazteko txikiletik, baino onta dedikatzeko esan egun, oindala urte batzuk, 5-6 urte erabaki nun, nahi nula, idazle izetie zaie da, bati bat liburue publikatzia, baino girilari bezala nahi nun hasi, telebistako edo zineako zaie da, baina telebistako enfokau nintzen, eta, zorionez behintzat oindala 4 urtetik, telebistan egiten lan, girilari bezala, programa desberdinetan indet, eta hortan nabil. Ez dago, edo ez dut ikusi nik behintzat pixka bat zure kurrikuluma horretaz lagundu behar jaso, eta esate baterako ze programatan egunzea. Baitu, nire lehenengo programie izen zen ETV3 umientzako telesail bat. Iruz Palau. Irutxulo ja emititze zango izetan, da orduan atxaldetako atea zuen beste bat, Iruz Palau, eta hori izen zen lehengo lana, Gido Ilai bezala, kriston suertiu ginun, Itziar Gomezek deituzin, gaur egun goazen zuzentzeunak, eta albuen ukinikun, Alaitzola, eta Dorleta Horreta Bizkaia, eta gero Tesan Donegi ere bai. Eta izen zen oso lan polite, oso ondo pasatze genuen, oso guztuan oin genunakin, baina, tamalez bukauzan. Baina, gero etorri zin beste gauz polit batzuk, Joseba Arginen ontzate idatzi nun, egunak egindu, Claudio Landantzat, herri txikine egon nintzen, hilabete bat, baina justu pandemixe aieu zan, da orduan, lanik gabe geldiu nintzen, beste asko geldiu ginen bezala, garai hortan. Baina, behintzat, 2008 bat nahiko naukitzen nahi naiz, barre librean 2 monologo inditut, gero udak dakarrenan pasanon, Julian Jantzikin, eta ontxe bertan, ordezkapen bat iten nahi naiz, Bibazuek programan. Bibazuek programa potentea. Gustatzen zaizu? Eguneko bat, zuzenekoa. Justu atzo egon ginen gaina untzakoekin. Eta, dauke, kamaratzeko lanak adrenalina punto bat dake, zuzenien zaude, eta zehauze geizki ateatze baldima momentun konpondu berdezu, eta, normalien ez da eze txarri pasatzen, baina, arriskue hor da, eta emateixo, emoixo punto bat. Igo, Iruz Palau telesaia, ez da begina izango programa batean, eta telesaia bateako gidoia egitea, ez?
Claro, azkenien oso desberdine da, aktore batentzat idaztie edo aurkezle batentzat, ez? Eta, bai, formatue asko aldatzea, idazteko modu ere asko aldatzea, eta, bueno, azkenin fikzioa danien, imaginaixotik botatzezu asko, ez? Baina, bueno, adibidez, Bibazuek bezalako programa baten, claro, benetako pertsona bat dator, eta entrevista bat inberditzozu, eta, claro, hor ja ezintzea jarri gauzak asmatzen, ez? Eta, bai, oso diferentik die, oso idazteko gauze diferentiek, bai. Eta egunak egin duen kasuak, adibidez? Egunak egin duen kasuan geixo izetezan, bueno, lantzen dituen albistiek, baina, bueno, pixketu more puntu bat bilaiez, ez? Orduan, bueno, horire ondo etortzea, esan ja albistiek orokorrien nahiko gogorrak edo tristiek die, orduan, bueno, pixkat txip aldaketa hori egin eta humoria portaulek egin albistiek bilatziek, bere puntu politxori. Horiabe kontuatuko zea Bibazueken, ez? Bai, bueno, Bibazueken azkenien, bueno, bigarrengo ordu hori edo guionistak, ez? Eta, claro, hor sartzea entrevistie, eguneko inbitauei, eta, bueno, gero kolaboratzaileez segun zein datorren, bueno, preparau ertzaizko gauz bat edo bestie, bueno, adibidez, Jon Garat etortzeanin artxibue topa berda, pixkat irudizarroxek, Antxon datorren albistiek, Bidal datorrenin medikuntzako gaixek jorratzitugu, eta gero gize da, kolaboratzaile behesek asko aportatze bela, orduan horire gidilari bezala oso eskertzeku da, ez? Eta Iruzpalau zer eman dizu? Iruzpalau nahi eman dit, hasteko eta behin telebistan sartzeko aukerie, eta izentzan etzat eskola bat, kristonaz, beti esatetez, bai inkluso aktore bezala, bai gidoilari bezala. Eskola ikonena beti da, holtza gaine edo laneko bulegue. Gidoi edo aktore eskola batea juti importanti da, erraminta batzu hartzeko zeure buruentzat, baina nik uste lanak emateizula benetako irakaskuntza hori, azkenin benetan pasatzen nahi dan gauz bat da, eta gauz batzuk jungoie planeaute zen itun bezala, eta beste batzuk ez. Orduan, planeaute ez dikuzen gauze hori erreakzionatzen, erakuste izu esperientzi beak. Ez egin dugu telebista lana izango diazu, ez dut ia ez egin baina aktore lanak. Bai. Pelikulatan hartu duzu parte, ez? Bueno, zineman ez detola parte asko hartu, baino telebistan zean ibili nintzen, kamera okultako programa hauek izetei, Kamera ez okultua. Bai, hori da. Akorratzezea, baia familia edo, bai, han aktore bezala ibili nintzen, de hecho, telebistan aktore bezala inun lehenko lana hori izen zen, eta oso divertigarri baita ere. Gau ez da igual aktore bat ohituta daun gauz bat, ez? Normalin igual telesail bat edo pelikula bat, baina batea holako proiektu bat eskaintzi izu benin, erronka bat da, geneuken gidoi minimo bat, baina, claro, momentu netzenekin, azkenin broma bat gastatzen egizea, eta biktimiek ez dakizu nola reakzio naukon, ez? Orduan improvisa berdezu, pixkat sobre la marcha, eta bai, horrek aportauzien nahi, pixkat asko aportauzien, bai. Humor puntu hori. Bai, pixkat behar deuna baita ere, ez? Humorea, bai. Eta gutaz paga egitea. Bati bat hori. Nahi betu, programa horrek beti, programa horrek aportauzien gauzei politxena hori zen zen. Ze, azkenin, bai idazten zaudenin, bai sortzen nahi zeanin, beti bilatzezu zerren ingurun hileket parre. Eta, batea programa honek aportauzina de, eta neure buru egitxe baixo tarre mendik aurrea pixkak gehiago ze. Orduan, zentzu hortan oso ondo etorri ziten.
Gero, izaz, bueno, ez dut zer izango, eta gehituko diago animaletxo bat. Osondo iruditzen zait. Katu bat ideituko diago. Katu bat ideituko dugu, bale. Hemen daukagu. Vale. Nola deituko dugu? Ba, zuk esan? Miau ingo dugu? Miau. Vale, bat bizitu eta miau ingo dugu. Bale. Vale. Bat. Mi, eta ego. Ahí ba! Katu bat atzera. Katu atea da. Ota, erletxo batzuk bai hemen, Nondik atzera da uiniko. Hau, bitu, ehantzunik poliken... Ehantzunik poliken emaleketena da, katu batea dela nere imaginazio. Oi, politza da. Ai, bai. Bueno, hau da, katutxo hau da, katu, novelako protagonistetako bat. Oain dela, ia 3 urte argitaratu zen, elkar argitaretxen eskutik. Eta, izen da bizixek eman diten beste regalo bat. Zer kontatzen du katuk? Baitu, Katun Asier izeneko mutil baten historizue da. Eta, Asier da bullyingen biktimie. Justu, historizue kokatzean momentuen. Gelako 3 lerdok bullying egite isoe. Eta halako baten, egun baten, kaleti dijula, Asier, azaltzezako katu hau. Baina katu hau nahiko izaki magikue da. Ze itzein da nahi iso. Eta horren katuek eskaintza iso tratu bat. Nik bullying egite zuen 3 pertsona hauek desagertu arazi ingoitut, baino, ordaindu berdezun prezisu da, maite ezun pertsona bate nirekin eman berdetela. Pisket da, diabluen tratu bezala ez? Eta hor dilema moral bat sortzezako Asierri, eta besteana, liburuen. Irakurri behar da, zenak ezu. Irakurriko ezu. Zagatik hau oparitu di, eta eskerrik asko. Ze gutxio, hau, ondo esan ezun bezala, zuretzat da, eta gabonak gertu ditugu. Olentzero aurreatu bat, egin dugu hemen txabertan. Eugen txokoan, ja lagurte zagamakiko. Hain beste? Joe! Eta beti haue hartu da, eta gaurkoan ere haue hartu da. Gaurkoen beste behin, asko jijik etorri da gaur olentzero. Ze poza, eta nolaten okugutu zitzaizu katu idaztea. Bitu, lehenengo, egiz esan ni beti zen naiz, beldurrezko generuen nahiko fana, Stephen King da, hola, zu ez? Eta zu gustatzen? Jo, ni pillo bat, eta Stephen King izen da hola beti inspirazio nahiko importantien eltzat, beldurrei dagokizonez. Eta berez ez dakez zer ikusik beldurrekin, baina ikusi nun pelikula bat, eta gero irakurri ere bai, Un monstruo viene a verme. Pelikula hori ikusten ari nintzela, momentu bertan, idea bat pasatzen ere burutik esatezina, aizu inigo, eta monstruo honek intentzio honak uki berrien txarrak izango balitu. Hau da, ez, pixke jendien debilidadiez aprobetxatzeko maltzurtasun hori ukiko balu, ze pasako litzak eta batinen hasi gintzen historizo bat sortzen, hori monstruo bat, pixka aprobetxatzen jendia handik, eta monstrue behan irudi etziten asko gustatzen. Orduan pixka beste irudi baten pentsatzen, beldurrezko literaturan da zinien, hain mitiko izendan katu beltz hori, etorri ziten burura, eta horrekin proba honun, da, gustatzen ziten nola geratzen zen, eta horretik erabakin nun katu beltza erabiltzia. Jakin minez betetako tipoa zea inio. Ni? Keba, ematen una baino, tontu nahi ni. Bakarrik oso ondo preparatela entrevista hau, da orduan hemen nahi naiz. Oso ondo itzeingo diot Eugeniri, hola emango tipo listo nahi.
Gokokaba gaitzen eta aiago. Oida. Gero jungo gara kafe bat hartzea eta kontatuko zea ze tonto da zen limitau ban, Aitzina baka izaten dugu zela, motza. Aparte bai musu bai. Dike biali boiot musu bat, asko bat jenten da. Baina kontatu diazu zer zankatu, nola ezagutu zankatu, baina zer hemen duzu katuk. Zer eman diten? Jo, askotan pentsatze dugu, sarixe pixket dala liburu publikatzie, ez? Eta parte baten bada. Parte baten liburu den da batea sartu eta zure liburu bat topatzie bertan, sari potolo bada. Baino nik askoz gehiago baloratzen baita ere, nik liburu honi idazten eskaini nizkon 9 hilabetiek. 9 hilabete pasan hona hau idazten. Eta bitarte hortan nik esatin eure buruei, liburu bat idatzikoet. Eta jarri ideak papelien jartzen, personajiek eraikitzen, dialoguek sortzen, eta bukaera bat ematen, prozesu hori dana, bea, izentzan netzat benetako sarixe. Ikustie, ostras, lortu dut. Lortu eta hau kontatzie, lortu eta hau bukatzie, eta oin suerte pixket baldin mao, gainea, liburu den da baten egongoa. Eta ala izen zen. Eta gainera, zuk esan duzu, bere gazte, hilabete horiek, baloratzen dituzula, baina ez ziren erresak izango ez. Ez, porque azkenien, 9 hilabete denbora asko da, eta horrek ez du esan nahi 9 hilabete hoxetan segiran idazten egon nintzenik. Batzutan igual idazteko goik ez dakizu, o justu lanien neuenez ezin nixon denbora nahiko eskaini, naiz eta nahi nun. Orduan, badaude baita ere momentu batzuk esatezuna, lortuko eta hau bukatzie. Eta, zalantzak sortzeie, osatezu, hau da benetan idatzinetena, ondo bukaera on bat emango xot, ona da idazatena. Orduan, sortzeie zalantza hoxek eta pixkat mamu hoxek, ez, baino... Eta nola egiten dio batek haue mamu horreilo? Nola egiten dio aurre? Galdera zaie da. Zergatik liburua hemen dago. Bai. Karo, eta liburua hemen dago, mamu hoxei aurre igi lortu nolako, esan ez, nik hau inleiket, eta hau iten nahi nezena ondo dago, ona da, eta hoxe bai ez merezi gula bukatzie. Baina beste batzutan, mamuek gain hartzizue, eta igual ez da hain erraza, ez, borroka hori. Baina, Inigo, pixka bat, ez egin dugun kontuan atuta, egin duzun errepitea kontuan atuta, zauden momentuan, ordezkapen egiten zaude. Bai. Nola ikusten duzu zure burua, hemen lauz pabost urtera edo. Laupa bost urtea, Zer gustatuko duten zuke egitea? Ez dago ezer konkretuik, baino... Nik azkeneko 2 urtiek oso txarrak uki ditut. Bati bat, osasun mentalak dago gizonez. Bai. Eta osasun mental eskas horrek ez ditutzi gizena gustatzen zaten egiten. Dala idaztia. De repente adibidez, konfinamentun sartu ginen indanok. Eta gero bukautzen konfinamentu hori. Ikusten nun jende pillo bat, liburu bat idatziet, kantu bat idatziet, zakize. Eta ematezin kiston poza, baina nik enaken kapazidade hori. Porque neuen mentalki oso geizki eta oso anolaute. Orduan, oain rekupera eta hain berriz ahalmen hori eta idazten hasi nahi zenin,
eskatzetan bakarra da, izen hemendik urtebetea, 5 urtea, o 10 urtea, favorez, ukitzie kapazidadien neure burukin, geixen gustatzen zaten hau iteko. Zer, ez dakit, baina behintzet, egunero izetie kapaza ordenadora aurri jarri, eta idatzi, eta ondo pasau, eta sortzeko. Hoi dana etena. Idazketakin geldituko zinen lehen bat orduan, Bai. Idaztea oso hona da. Nukeria esan konfinamenduan ere. Galdu zitzaidan idaztea. Ja. Gogoak. Ja. Eguneko idazten ununkezea. Lego bate, baina gogoik ez. Hoi bai, irakurri. Asko, ez? Eta pelikulak ikusi ere bai. Baina idazte xautu eta hori kontuatu nintzen ze energia mental eskantzen duen. Bai. Eta uste baita ere, Eureni ikasi behar daula batzutan, ez daukeunin egune edo energixe sortzeko, geure buruei barkatzen baita ere. Porque igual asko estutzegea, ez? Ola, sortzaileak geanak asko estutzegea geure burue, esan ez, esatik etzea kapazaiteko. Ba, igual, egun horietan ondo dago esatie, bale, gaur ez da nere egune sortzeko, orduan bestiek sortu debenak ingo zaukoet. Nire asko kostatzen onagotzea. Bai, nire, oendik ikisten nahi naiz, baina, bueno, aurra pauso batzuk eta pixkenak. Eta kontzentra nahi, baina kostatzen. Nahiago urtina bat mantendu, egun bat desobekatu behagoa noizean. Ja. Baina, bueno, bizitzea hola da. Hoxe da. Inigo, nirek ez dut elkarrizketa bukatu nahi, jakin gabe zentzuk. Bueno, igual esan duzu, baina zentzuk izan daitezke zuke kezkak momentu hauetan zer kentzen dizu loa. Zer kentzen lue? Ba, injustizisek. Injustizisek kentzen lue. Ze danoak iguze egoeratan bizigean, baino baita ere ikustet, igual batzuk geixo aigala ordaintzen, beste batzu baino. Ez? Eta ez dakit. Ez dut pesimisti zen nahi, eta ez dut mensaje negatibo bat bialdu nahi ez dara, baino, bai, uste oso desoreka handixe da hola. Dago jende bat mundun pasatzea ez dixola bate afektatzen, eta beste batzuk aldiz, ordaintze bela, prezizio oso altu bat. Orduan... Hori ez da negatiboa izatea, nire ustez hori realista izatea da, eta hau egun gutxi dakagu. Hori, orduan esketzen zuk mezu hau hemen zabaltzea, eta mila esker zuri ere etortzea gaitzuk. Mi esker zuri gonbidapenagatik, ze oso guztua egon naiz, oso guztua itzinez durekin, eta horrena berdina, baina igual kamera gabe, edo kamerakin berriz, eta beste bat, bigarren parte bat. Edo beste zailo bat, edo bioko monologo bat. Edo sagardotegi bat. Loko zea, bilaleko llego uso anima gure ikuslei. Hoi da, bai. Bueno, eskerrik asko. Agur. Aio.